EHZ Festivalak ateak zabaldu berri ditu 28. edizioa martxan da jada, arratsalde on ikusentzuleok eta nola ez gaurkoan hemendik arberatzetik eskainiko dizuegu gure saioa bakantzak hartu aurretik egingo dugun azken saioa izanen da irailean itzuliko gara berriro iparralderen orenarekin eta beraz ez galdu gaurkoan urte osoan zehar izandako toma faltsuekin prestatu dugun bideo berezia. Eta erreportaje berezia ere gaurkoan Arantza diren eskutik Donazarren erromatar garaiko pareta bat eta piezak aurkitu baititu zientzia taldeak. Zenbait gaztek indusketak egin dituzte aste osoan, Oiane Mendizabal arkeologia saileko kidearen zuzendaritzapean. Astera goaz! Abian da EHZ Festivala, musika eskaintza aberatsa Euskal Herriko taldei beti lehentasuna emanez, baina mundu osoko beste musika unibertsoak deskubritzeko parada ere izanen da. Eta kontsumoan oinarritutako festivalen moldearen alternatiba izateko xedearekin berriz ere. Zinez dena autogestioan egiten dugu, beraz ez dugu enpresa pribaturik finantzatzen gaituztenak ez ditugu. Ditugu diru laguntza batzu, baina dira zinez txipiak eta hori da gure baloreetariko bat ere, nahi dugu egon gure buru eta guk erabaki zinez nola egin eta nola ere gauzak. Eta aurtengo aldaketa nagusia lekua. Arberatzen izanen da amikuzeko eragileekin elkarlanean izan eta gero. Badira 24 egi amikuzen, arberatze barne, eta beraz egi ezberdinetako gazteekin bildu gira, izan dira bilkura publikoak, eta nahi zen erakutsi ere EHZ hor zela gazte horientzat, gazte horiek laguntzen aldutela EHZ eta batak bestea hilikatzen alduela. Jaten dugu maiz festival bat baino gehiago, zenta zinez trukatketak badira belaunaldien artean, baita ere Euskal Herriko gazte eta jendean arteko trukaketa bada, eta gero bai beraz eztabaida gunea badugu, bada ere augen sokoa, antzerki gune bat, entzatzen gira albezain zabala izaten jende ere proposatzeko gauza desberdin andana bat. Donazaharren erromatar garaiko pareta hau eta zenbait pieza aurkitu ditu Arantzadi zientzia taldeak. Iaz, irupentze aztertu zituzten radar batekin. Geofisikan identifikatu zen marra horiek edo ikusi dugu batzetozela alde batetik eraikin baten barne pareta batekin eta ondoren gela bat izango zen edo eremu bat izango zen zoruarekin, zoru hori uharri ertain edo txikiekin osaturik egongo zen. Eta orain ere garana da, pixkanaka atzeruntza egiten, eta uharri horien tartean atxeman ditugu zeramika zatitxo txikiak erromatar garaikoa izan dela adierazten digutenak. Lehen aldia Arantzadik indusketak egiten dituela Ipar Euskal Herrian, orain ikertzen segitu beharko dute, kronologia eta zehazteko bigarren gune untan bezala. Hau ja hasieratik bagenekien sakonera handiagoan egongo zela egitura, beraz horregatik egin genuen sondeo txikiago bat, eta topatu dugu azkenean ikertu nahi genuen eraikinaren pareta, beraz, orainari gara pixka bat pareta hori jarraitzen, barnekaldea, kanpokaldea bereizteko eta ikusteko erromatar garaiko aztarnak badituen lotuta paretak. Topatu ditugun aztarnen artean, batez ere hemen garrantzitsuenak zeramika zatiak izan dira, bai topatu dugulako terrase gilata ditzen den erromatar garaikoiko zeramika muta bat, ziurrenik plater baten eta ontzi baten ertzak izan daitezkenak gutxienez, eta baita anfora baten azpiko oinarria, baita ere pixka bat adierazten diguna erromatar garaiarekin lotutako egitura izanen zela. Oinetakoen azpian erabiltzen ziren burdin horiek ere atxeman dituzte. Arantzadik zorioneku brontzezko eskua eta kasik duela 2000 urteko altare bat aurkitu izan ditu Nafarroa garaian, orain lanak segitzen dituzte aste osoan Baxe Nafarroan ere. Interesatzen nau egiazki unkitzea aztarnak eta ikustea nola bizi ziren pertsonak eta gehiago jakitea eguneroko bizitzari buruz, egiazki, eta konkretuagoa da historia liburutegian dena baino. Eta hemen, Lidi, zerbait atxeman duzu orain arte? Bai, baina aski gauza modernoak dira,
bai burdinezko gauzak. Egon ateratzen 20. mendeko eta igual herriaroko aro modernoko zer izan daitezken pieza txikiak, baina ja atera dugu lehenengo pieza erromatar garaikoa. Notizia ona, badagola zerbait azpian, hori ere bagenekin lehenagontik, gainontzeko toki haukitan, Zer sentitzen da, holakotan? Kriston ilusioa, gaina induzten zerbait inorkeztu nahi ikusi milaka urtean, eta guk ikusiko egu lehenengo aldiz, guk daukagu responsabilidadea, ondo dokumentatzeko, ikasteko, etorkizuna gauza gehiago jakiteko, eta Pirineotako bide guztia nola konektatzen zan ulertzeko. Badu bere garrantzia baita ere, azkenean Donazarrek duen beste berezitasun bat dela gaur egungo herria Aintzinaroko edo Erromatar garaiko herriaren gainean pausatua dela. Beraz, ikusten duguna da garai ezberdinetako materialak elkarren gainean jarrita. Eta beherago gauza gehiago. Kasu honetan zehazki, ia metro beteko sakoneran, zela eraikin bat, ikusten dugun lurrezko arresi edo lurpilak eta horren azpian, beraz, eraikin horri buruzko informazio gehiago eskuratzeko helburua dugu gune honetan behintzat. Euroeskualdearen laguntzarekin ikertzen duten eremua bainu hauen ondo-ondoan dago. Baxe Nafarroan Donazaharreko bainu interesgarriak Pirinioetan gehiago daude eta gainera berberak dira. Ikusi dela, Pirinioen bestaldean, hegoaldeko magalean, Artzibarren badagoela planta edo itxura berdina duen beste eraikin bat. Beraz, erakusten diguna da, pixka bat Pirinioen bi aldeetan plan unifikatu bakarrarekin antolatu zutela, seguruenik bai galtzada, bi aldea komunikatzen zituena, baina baita ere galtzadaren ertzean jarri zituzten zenbait azpiegitura. Donazaharren diren bainu hauek 1975 ikertzen dituzte. Bainu edo termagune hau Jean-Luc Tobik industu zuen, eta egia esateko inperiosan aurkitu daitezken termekin alderatuta ez dira oso handiak, baina baditu terma guztiek zituzten giro edo behar guztiak gela txipietan. Hau da badazuen bere gune hotza, bere gune epela, bere gune beroa, beraz bainu bero bat hartu zenezaken hemen Donazarreko inguru honetan duela 2000 urte. Aste hontan aurkitu dituzten piezak noizbait Donazaharren berean ikusgai izatea espero du Arantzadi zientzia elkarteak. Ikerketaz gain, divulgazioa ere zertan ari diren herritarrei jakinarazteko bisitak larunbatuntan 4 euskaraz eta oren bat geroago frantsesez. Hartzen letona hemen iparraldeko renarentzat ekitaldi edera eta proposatzen dizudana orain da lekukotasun desberdinen entzutea eta euskarak bere tarte edera baitu. Zainen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten. Ya, por fin, ¿no? Bukaeran. Ni no. Bukaeran. Eskaera hori joan den irailaren 19an. Pardonnez-moi, non. Attends. C'est quoi le bruit là? Je m'étonne que de la République accessible partout. En español. Dans la langue de la République. Naitara eragindako hilketagatik bien bitar accessible partout. Eta euskararen kasua ere hori dela, euskararen amiltzea, euskararen gutxitzea, mendeetan zehar izan dela. Oui? Frantses eta espainol nazioaren eraikuntzaren ondorio bat. Accessible partout. Halere, ongi etorri deneri. Jende oldea saiestu nahi da la... No, errekotxak barkatu, se obli, kompleto. Zorionekoak Bizi garaino kantatuko dugu. Bizi deino, herri honek euskara dantzatuko du. Esna dadila piztia, zerenke hausaindu duelako izanen da. Eta guk badakigu sua egiten. Biba korrika, arro herria! Eta edozen gizaz guk erran dugun bezala, guk gure ikastola inen dugu ahal ditugun gauza guziak atxikitzeko hemen gure lujaldean. Izan ere ikastolak urte bete gehiago egon ahal izango da, ikastolak, barkatu. Bertzalde... Zertzen galdera barkatu. Koa? Ez dakit justu. Betirako biziko zela. Baionako herriko etxeak argitxoen askatzea debekatu zuen. Atzo bainala ere jendeak
bota egin zituen. Eta horregatik Baionako hiria gaur horrela esnatu da, argitxoak non nahi. Kendu. Oraindik denok ez gaudela. Asumitzen dugu eta bai ez erraten dugu leporatzen digute guziari. Eta berdenboran gure relax delakoa eskatzen dugu. Maite zaitu. Bai, nahiago nuke, bai. Ia zurekin. No! Barkatu. Eta gaurko saioari lapurri guztia biztan dugularik. Zurai, barkatu. Giro, kendu, giro, ezkerra, giro. Emainu traktorian hau gero. Itxu? Normal gaurko egunean laborantza etxe batean inbertze istripu izatea eta ez guelanetik bizitzia. Laborantza eta laborari oberena gira eta ez gira bizitzen ez da normal. Eta preseski gaur sarako artista batek Pontx Pailazoak bere ikusgarria erakutsiko du. Iganduntan maskaradak hasiko dira, ez da, Aitor? Izarri kontent. Urtero bezala, nik egin barruen maskaradak. Segitu bet. Bueno, konparatzen jarrita. Besta egiteko aukera izango da, Istaklok eta DJ Patz, Potz eta Putzek giroa alaituko du. Patxin, holako zehozen esaten dute. Eko zen? Eta ondo... Azken bat? Ondotik bertan ere beste Ondotik bertan ere beste egiteko aukera izango da, Istaklok eta DJ batek ere giroa alaituko dutelako. Ikusentzuleo kausa izan da guztia. Hau da guk eginiko zuentzat oparia. Larai, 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 zuentzat oparia.